Zaila gertatzen da, zuk lan orkitzea. Haurdun edo amazaren da garrantzitsuena. Aitzakiak mila, trabosto popila. Hau da nahi dugun gizartea. Zerotipoan itz, zuriateak itziz. Itxurak duak intzen gaitasunen gainetik. Horain daunea, altzamakumea. Feminismoaren garaipena. Emakume izan libre, gizarte feminista eraikitzen. Emakume irabazle, machismo zikina alboratzen. Ze barruan da, egoera latzena. Etengabeko juak, kolpeta mespretsuak. Zure eskuetan da, ies egitea. Tapikutara bidaltzea. Eskubideen alde, beti borrokatzen. Biolentzia mazistari goaz aurre egiten. Amaizpa alabak, denon elkarlana. Autodefensaren garaia. Emakume izan libre, gizarte feminista eraikitzen. Emakume irabazle, machismo.